Txapelketan aspaldi emana izena, gaur izan nahiko nuke saioko onena, baina ezin eskuta barreneko pena, urrundik pasako da finaleko trena. Urduritasuna da niretzat kaltea, baina esango dizut publiko maitea, sekula ez didazu itxiko atea, orea izan da hemen izatea. Orea izan da hemen izatea. Klasean daruganik enpoionan fama, ta hori mantentzea danek izaten da nana, ondo egiten denik, da behar deten dana, fama hori mantentzea danek izango